Oso ondo, ba, hasiera emango diogu gure gaurko prentza agerraldi honetara etortzagatik, lehenik eta behin eskerrik asko. Gaurkoan talentua eta ikaskuntza sustatzeko programa aurkeztera natorkizue. Programa hau Gipuzkoako Foru Aldundiak apirilean onartu zuen berreskuratze ekonomiko eta sozialareko planean hortan kokatzen dugu. Eta guztira, 3.100.000 euro bidatuko ditugu honetara. Helburu hauek nahiko genituzke bultzatu, babestu, eta hortarako hainbat ekimen jarriko dira abian. Talentuaren kudaketa ekonomiaren eunean, neko genuke talentua hobeto kudeatzea. Lanleku lehiakor eta eraldatzaileen ereduak gustatuko litzaiguke baita sustatzea. Kalitatezko enpleguari ere bere biziko bultzada eman nahiko nioke. Eta etengabeko ikaskuntza dinamikak ere sustatzea du helburu esan bezala diru laguntza hauek. Horrekin guztiarekin giltzarri diren gaitasunak garatzea ahalbideratu nahi dugu. Zeharkako eta etorkizuneko lanpostuak izango direnak alegia. Krisialdi testuinguru honetan, Gipuzkoa ikasten duen lurraldea izaten jarraitu behar du. Hor daukagulako, Gipuzkoan daukagulako kapital sozial hori guztia indartu egin barra daukagulako baita krisi garai hauetan. Lehiakortasuneko eta gizarte kohesiorako politikek pertsonak eduki behar dute ardatz. Eta ardatz izango dira gure politika guztietan, baita nola ez krisi garai hauetan. Pertsona direlako gure aktibo nagusia eta horretik behin eta berriro aipatzen dugu zein nolako garrantzia duen Gipuzkoako lurraldeko enpresa ehunean dagoen kapital sozial hori. Beraien kualifikazioa, pertsonen guztioien kualifikazioa, ezagutza, balioak eta eraldaketa teknologikoak bultzatuta etengabe ari da nola ez testu inguru guztia aldatzen eta orain behar duguna da pertsona egokiak, ikasten duten pertsonak, moldatzen duten gaitasuna eta hori guztia landu behar daukagu. Deialdia bihar onartuko dugu gobernu kontseiluan eta deialdia hemendik gutxira azalduko da Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta programa honen onuradunak izan daitezke enpresak, erakunde sindikalak, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren Gipuzkoako sareko erakunde guztiak, ikastetxeek eta unibertsitateek eta nola ez hezkuntza, ekonomia eta gizarte elkarteak. Elkarlana, ben eta berriro aipatzen dugu, elkarlanari esker hain desberdinak diren eragileek esperimentazioan eta eraldaketan oinarrituta dauden proiektuak jar ditzazkete abian. Epe laburrean eta krisialdiaren gogorrenean enplegua eta jarduera ekonomikoa mantentzea izan da guretzako behintzat, Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat lehentasuna, erabateko lehentasuna. Eta hala ere, susperraldia iristen denerako Gipuzkoak prest egon behar du. Eta hortarako diru laguntza guzti hauek. Esan bezala, elkarlanan aritzeko eta elkarlan horietatik enpresa eta hezkuntza adibidez, elkarlan horretatik pasugurazki ziur gaude ekimenak eta ekintza berriak sustatuko direla. Orain kudatu beharra daukagu baita, baina aurrera begiratzeari utzi gabe. Eta bide hori urratzen dute gaurko laguntza hauek. Decía que hoy presentamos el programa para la promoción del talento y del emprendizaje en el territorio de Gipuzkoa. Tendrá una dotación de más de 3 millones de euros y se enmarca dentro de las medidas que adoptamos en su día dentro del plan de reactivación económica y social que la Diputación Foral de Gipuzkoa aprobó en el mes de abril. El objetivo es el de apoyar las iniciativas que están relacionadas con la gestión del talento en el tejido económico, la promoción de los modelos en los lugares de trabajo que sean competitivos y transformadores, el fomento del empleo de calidad y, cómo no, todas aquellas
dinámicas de aprendizaje permanente que se dan en el mundo de la empresa. Y en este contexto de crisis, desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, queremos contribuir a que el territorio siga siendo un territorio que aprende, que tiene un capital social importante y que ese hay que mantenerlo y hay que reforzarlo también en épocas de crisis. Las políticas de competitividad y de cohesión social van a ser y tienen que ser ejes, porque ahí está la persona como eje dentro de las políticas de competitividad y de cohesión social. Las personas son las piedras angulares, yo diría, las personas son la piedra angular, por tanto, de la empleabilidad, su cualificación, el talento, el conocimiento, los valores, la capacidad de adaptarse a un contexto de cambio constante marcado por la transformación tecnológica son claves también para que el territorio de Guipúzcoa haga frente a esta crisis económica. Podrán contribuir, podrán presentarse a este tipo de iniciativas las empresas, las organizaciones sindicales, las entidades pertenecientes a la red de Guipúzcoa de Ciencia, Tecnología e Innovación, centros educativos y universidades y asociaciones de carácter educativo, económico y social. El plazo se anunciará en el boletín oficial próximamente, tras la aprobación de las bases en el Consejo de Gobierno de mañana. Y con todo ello lo que buscamos es promover el desarrollo de las competencias clave, transversales y de futuro de las generaciones presentes, de las personas que van a trabajar también en las empresas de futuro. La cultura del aprendizaje permanente, de las experiencias internacionales, la experimentación organizacional, el teletrabajo en este caso, el análisis del empleo de calidad, las habilidades científico-técnicas y sociales, la orientación profesional y oferta formativa o el empoderamiento de las mujeres, insisto, son elementos clave, competencias clave, habilidades que necesitamos seguir trabajándolas también en estos momentos de crisis. Este tiempo también nos ha enseñado que debemos de seguir fortaleciendo esta apuesta y por eso también en los diferentes planes que estamos llevando a cabo entendemos que esta cuestión del aprendizaje, de ese aprendizaje permanente en nuestras asociaciones, en nuestra empresa, también debe contarse y debe atenderse también en esta situación de crisis. De la mano de esta convocatoria del año pasado, 70 agentes económicos y sociales llevaron a cabo más de 88 proyectos en el territorio de Guipúzcoa. La colaboración permite que agentes tan diversos pongan en marcha proyectos basados en la experimentación, que es clave de toda esa transformación, y con un gran potencial para responder también a un desafío crucial que tiene el territorio, como es el empleo de calidad. Por tanto, insisto, más de 3 millones de euros para dar respuesta a ese aprendizaje permanente, a esa adaptación de las personas, que es el pilar clave de nuestras empresas en época de crisis económica. Hauxe dira, gaur aurkeztu nahi genituen diru laguntza lerroak, eta hemendik aurrera nola ez zuen galderi erantzuteko prest. Bueno, errepikatzen dut. Nola ez dakiten zer galdu duan, baina dutena pixka-pixkate errepikatu eta kitxo. Bai, hori da. Esaten nuen gaurkoan talentua eta ikaskuntza sustatzeko programa aurkeztu nahi genuela Gipuzkoako Foru Aldundiko prentsagerraldi honetan. Eta programa hau nahiz eta bihar onartuko dugun Gobernu Kontseiluan, gaur nahi genuen aurkeztu eta hemendik gutxira izango delako argitaratua esan bezala Gipuzkoako Foru Aldundiko aldizkari ofizialean.
Azkenean helburuak ekimenak sustatzeko dira, ez? Zenbait ekiman nahi ditugu babestu momentu honetan, talentuaren kudaketa ekonomia ehunean, lanleku lehiakor eta eraldatzaileen ereduak nahi ditugu sustatu, azkenean gure enpresetan dagoelako talentu hori guztia, kalitatezko enplegua nahi dugulako ekintzekin ere sustatu, eta etengabeko ikaskuntza dinamikak nahi dugulako nola ez ere sustatu. Horrekin guztiarekin, bueno, ba, giltzarri diren gaitasunak garatzeko, ahalbideratzeko, nahi ditugu ekimen batzuk ere zeharkakoak eta etorkizunekoak, horiek guztiak ere gure enpresa ehunean, ekonomi sisteman ere horiek garatzea. Krisialdi testuinguru honetan ere, Gipuzkoa ikasten duen lurraldea izaten jarraitu nahi dugu. Hor dagoelako kapital sozial oso garrantzitsu bat, eta hori nahi dugulako indartu krisi garai honetan. Pertsona eduki behar dugu, nola ez, ardatz politika guzti horietan, ekimen guzti horietan. Horiek direlako azkenean aktiborik nagusiena, beraien kualifikazioa, ezagutza, talentoa, balioak, eta eraldaketa teknologikoak bultzatuta, etengabe aldatzen den testuinguru batera moldatzeko duten gaitasun hori nahi dugu landu batipat diru laguntza hauek guztiekin. Programa honen onuradunak izan daitezke enpresak, erakunde sindikalak, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren Gipuzkoako sareko erakundeak, ikastetxeak eta unibertsitateek, eta nola ez, hezkuntza, ekonomia eta gizarte elkarteak. Nik hemen azpimarratu nahiko nuke elkarlana. Elkarlana ezinbestekoa izan delako, bueno, ba, hain desberdinak diren eragileek esperimentazioan eta eraldaketan oinarrituta nola jartzen duten abian ekimen oso garrantzitsuak, oso lehiakor egiteko Gipuzkoa eta gure enpresak. Erabateko lehentasuna du guretzat hezkuntza eta enpresa bat egitea, eta ikusten dugu baita krisialdi gogor honetan ere horrelako ekimenak, diru laguntzak ere oso ondo jasoak izaten direla, esan bezala, enpresa ehunean eta hezkuntza sisteman. Susperraldia iristen denerako Gipuzkoak preste egon behar du. Gipuzkoa preste egon behar du. Orain kudaketa bultzatu beharra daukagu ekimen hauekin, baino aurrera begiratu gabe. Hortaz, orain krisi honetan kudaketan gaude oinarrituta, baino prest egon beharra daukagu baita etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Horiek dira nik gaurkoan esan nahi nituenak. Hemendik aurrera galderak erantzuteko prest. Bueno, vas a ver, vas a ver. ¿Listo? Ahí, ya tengo.